este momento declaramos que el concejal elegido para alcalde de Leioa elegido para alcalde de Galdácano es Ivonne Uribe. Herria ipini beharreanik esaten dut pertsonak lehenengo eta gero politika. Oin lau urte esan neban hori bebai zu guztien aurrean, nik uste dut hitza emon eta neurri handi baten hori beti egin dugula, eta zer goraipatzekotan azkenengo lau urtetan ez da izan inbertsio handi bet, ez da izan egoera zelan usten dugun kontabilidadea edo ez guretzak edo niretzak itxienez garrantzi gehiago dekona da ezetu edo aukera izan duten pertsonak ezetuteko aukera izan duten hori da benetan balioa emoten doztanean niri pertsonaki eta garrantzi gehiago emoten dutzen ari. Konpromisoa hartzen dugu entzuteko, aktiboki entzuteko, aurrera itxi barik, oso importantea da hori itxienez hor buruen eukitea, eta ikuspegi desberdinetako eretziak kontutan harturik. Implikazioa eta dedikazioa eskaini erabakiak hartu ahal izateko eta honek egikaritzeko. Informatzea modu ulerkor baten hartutako edo hartzeke legokezan erabakien gainean informatu. Eta etengabeko hobekuntza sustatzeko kritika onartu. Ilusio barik muga batzuk ezin izango genduzalako apurtu. Eta benetan dinotzuet, sentiten azela oin lau urte baino ilusionatuago eta, jakin deizun bebai horrek lagunduko dozkula hainbat, lehen esan bezala, hainbat muga apurtzea. Eskerrik asko.